Altzako gazteak. Altza da Donostian gazte gehien dituen auzoa. Eta oso baliagarria da altzatar gazteek auzoa nola ikusten duten jakitea. Gazte gehienek adierazi dutenez, atxikimendu handia diote auzoari, eta asko gustatzen zaie bertan bizitzea. Lehenik eta behin, askok azpimarratzen dute altzan bizitzea herri batean bizitzea bezala dela. Bizilagunen arteko harremanak oso garrantzitsuak eta hurbilekoak baitira. Auzoko jendeak elkar ezagutzen du, elkar agurtzen du, elkarri laguntzen dio eta babesa ematen dio. Oso ohikoa da ikustea bizilagunak kalean ustekabean topatu eta hitz egitera gelditzen direla. Normala da, halaber, jendearekin elkartzeko ordu eta leku espezifiko batean geratu beharrik ez izatea. Jendeak badakielako non topatu. Komentatutako guztia ez da berria, altzako giroa ongi ezagutzen dutenentzat. Auzoko bizitza eta harremanak oso biziak baitira. Hori da gazteei gehien gustatzen zaien gauzetako bat, eta horregatik sentitzen dira altzan bizitzeaz harro. Elkarrizketatutako gazteek esan digutenez, asko gustatzen zaie auzoan lagunekin eta ezagunekin denbora pasatzea, baina beraien lagunak altzan bizi ez direnean, askotan beraiek izaten dira beste auzo batzuetara mugitu behar dutenak. Lagunak normalean ez baitira auzora hurbiltzen eta altzan geratu nahi izaten. Gai horrek pena handia ematen die gazte askori. Izan ere, auzotik kanpoko lagunekin geratzeko askotan auzotik irten behar izaten dute. Eta sentitzen dute altza ez dela jendeak geratzeko gustuko duen lekua. Askok esaten dute hori aldatzea gustatuko litzaiekeela, eta beste leku batzuetako lagunak tarteka hurbildu eta auzoan geratzea. Hala, gehienek esan digute lagunekin geratzeko edo altzatik kanpo dauden ikasketa zentroetara joateko, lanbide heziketako zentroak, unibertsitateak, akademiak eta abar, gehien erabiltzen duten garraioa 13 zenbakiko autobusa dela. Askok diote auzoan eta batez ere gazteen artean 13 zenbakiarekiko atxikimendu handia dagoela. 13 auzoa ere deitzen diote. Hala ere, gazteek ez dute auzoa multzo gisa ikusten. Askotan goiko aldearen eta beheko aldearen arteko banaketa aipatzen bai dute. Banaketa hori aipatu arren, guztiak harro daude bizi diren eremuan bizitzeaz, eta eremu horretan bizi direla nabarmentzea gustoko dute. Desberdintasun horiek existitu arren, ez dute eragin handirik lagunak egiteko orduan. Askok aipatzen bai dute lagunak eta ezagunak dituztela altzako eta inguruko leku ezberdinetan. Auzoko lagunei eta kuadrillei buruz kontatu digutenez, generoaren arabera bereizitako kuadrillak daude. Hau da, neskak alde batetik eta mutilak bestetik, batez ere gazteenen artean. DBH-tik aurrera, kuadrillak nahasten joaten dira eta talde anitzagoak sortzen dituzte gazteek. Adin, genero, etnia eta, atxikipen desberdineko kideekin. Zer gustatzen zaizu zeuri gehien altzan bizitzetik? Nolakoak dira zure harremanak auzoko jendearekin? Eta kanpokoekin?